Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Igel, izena. Zoologian, erranidoen eta ilidoen familietako anfibio anuruen izen arrunta. Azala leuna, atzeko hankak luzeak eta sendoak, aurrekoak motzak eta begiak irtenak dituzte. Intsektu, aragnidu, molusku eta beste hainbat animalia txikiz elikatzen dira. Adore sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu igel hitzarentzat. Ugaraxo, negal. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Asier Etxeberriaren Arrainak ura baino liburutik, pasarte bat hautatu dugu gaurko hitza testuinguruan kokatzeko. Erreka sugea beti dago igel goze, eta azkar edo berandu, derrigorrez bistatzen da azalera, arnasa hartzera.